que espero, bai espero genuela igual bizkat luzerako joango zela, movida, igual hemendik bi edo hiru jabetetara eta harrapatu gaitu bizkat sorpresaz historia guzti honek ze deitu gintuzten aurreko aste azkenean eta aste azken honetan deklaratu behar dugu. Orduan apenas aste bateko epea izan dugu dena prestatzeko. Orduan uste genuen egokia zela mobilizazio bat deitzea, erakusteko pixka bat gure diskurtsoa, ez, zela hori, ez zela gurekiko eraso bat, baizik eta herriarekiko eraso bat, eta irudikatu nahi genuen nola herria jarraitzen zuen, herriak jarraitzen zuen solidario izaten, eta horretarako konbokatu genuen gaurko manifestazioa. Egun hauek gara matzagu ere, pixka bat, pues, sareetan eta prentxarekin kriston lana egiten, oso pozik gaude jende askok erakutsi duelako gurekiko elkartasun hori, eta brindisarekiko elkartasun hori, eta, bueno, esan nahi dugu, guzti honekin ez goazela guirurok bakarrik asteazkenean audientzia nazionalera, baizik eta goazela herri guzti baten babesarekin. Somos solidarios y vamos a seguir siéndolo. Estamos orgullosos de estar con las familias de los represaliados, de mostrarles nuestro apoyo y nuestro cariño. Y nunca vamos a permitir que gente extraña a este pueblo nos diga lo que podemos hacer o lo que no podemos hacer. El Cartasuna es la delitua. Chao, punto, wey.